Kaixo ikusentzuleak eta ongi etorri. Urtarrilaren 20 igarota isildu dira danborrotxak Donostian, baina horien oihartzunak babirau oraindik ere. Aurten gainera gerturatu zaigu apur bat urrezko danborra, izan ere Moriarty produkzioak ekoiztetxearentzat izan da eta horren merituaren zati batek oinatindu jatorria dakizuenez. Berbagai saioan izango da gaur Aitor Arregi. Oñatien jaio zen 1977an. 11 urtez Mondragon Unibertsitateko ikusentzunezko komunikazio graduan irakasle lanetan ibilia, zinema zuzendaria da azken urteetan. 2001an bere ibilbidea hasi zuen Moriarty produkzioak ekoiztetxeko kide da. Asier Arratxa, Xabier Berzosa, Jon Garaño eta Jose Mari Goenagarekin batera. 475 sari baino gehiago jaso bituzte elkarrekin, eta Donostiako udalak emandako urrezko danborra da errekonozimendurik berriena. Aitor Arregi, kaixo eta ongi etorri. Kaixo, eskerrik asko. Urrezko danborra hartuta etorri zara, ezin zuen bestela izan. Momentuz, platotik platora dabilkizue, ondoren zein da plana Moriartyko kideen artean, etxez etxe, eta ostean ekoiztetxean bertan uztea edo pentsatu duzue? Aurrekon hitz egiten egon ginen, zela egin, eta, bueno, hor komentu zen, amargine baserri pasatzen doian moguan, zenbait lekutan, urrezko danborrakin be etxez etxe biltia urtetik urtera. Ez dakit, ni pentsatzen planteau zanean, erdi brometan osala, baina ikustotenatik injar hartzen joan da, eta ez du erabaki ondek, baina seguramente hortik joan leike, igual bakoitzak etxien aukitea, eta gero aldaketa fati, eta esan gebena bai, esan aldaketan den momentuan, ingula baske bat familiarra, pikimat ospakizun moduan edo, eta itzaki moduan berz danak elkarketako, ez. Bai, sartzea bitrina baten, bulego baten, ez du oso garbi ikusten, ez da oso politia egetan igual. Momentuz gozatu, bizi. Bai, hori da. Hori da, ez da, bizipena aipatu dugula, astelenean, San Sebastian egunean, jaso zenuten errekonozimendua Donostiako udalaren partetik, herritarrek proposatutako 98 hautagaitzen artetik aukeratu zuten ez duena, hau batez hartu zuten erabakia. Zuek Aitorre sariak jasotzen ohituta zaudete, baina honek emozio asko mugitu dizkizue. Bai, alde batetik, nire kidiak 3 donostiarrak dira, beste bat bizita isa guztia Donostin bizitzen, eta ni Donostin eta Oñatin artean atzea eta horre heltzen naiz. Eta, azkenien hor badau atxikimendu bat behaina noski emozionalagoa eta ondixo bat, San Sebastian eguna bizi da oineragatik. Baina, alde batetik dago hori, ezta? Rekonozimendu bat ez dut zoina emuten zine mundutik, baizik eta kanpotik. Eta horrek nik igarri dut, kalian eta jentiek asko zorion duztela. Normalia baino gehiago igual goia batzuk irazi izan du nien, baitea, baina hemen ja beste zorion mota bat eta beste jende batek baita zunditu. Eta hortaz gain, ekitaldi oso politia zen, familiako jentia, gurasuak, alaiarrebak, seme-alabak, hortxe onzian, eta karo, solemnidade hortan, horre hotia eta behaik horrek guztia, eta oso emozionanti izan zen. Eta konstiente ginen horrena, eta nik uste dut betia gozatu bebela horregatik. Tira, aitortzak, hiriaren enbaixadore bihurtu zaituzte ofizialki. Erantzukizunez hartu duzue? Bai, nik kuadriakoi WhatsAppa bialdutzen izaten. Mendik aurrean, ne aurrien ezin oso geizki inberba Donosti buruz. Hori. Obligautan hau, bestela, igual duelo bat ikia ez dakit, baina ofizialki embajadoria gara. Ez dakit oso ondo zezan nahi dagoen horrek. Hore handixea izatiaz gain, baki zer dan, baina ondikan barrixea gara jakitiko kudeaketan, ez? Baina, zera emututzu, gozamen bat edo muten dutzu, bentzaitia horrek, eta aurreko egunetan da hainbat ekitaldi eukidu San Sebastian egunen aurretik, eta Baskai batzuk eta beste urrezko danbor batzuk, eta auki dugu,
eta esaten duzu inatik eta, bueno, behintzako zen, auki dagoen, distintibo eta sari eta zea ilusionantina, ez? Orduan, ikusitza behikola, bueno, seguramente gu ez hartuko ala martxa horretan. Zuen hitzartzeetan euskal zinegileak oro har kontuan izan zenituzten, zergatik egin nahi izan diezue aitortza eurei ere? Bueno, nik uste dut komunitatean parte gaela. Guk egisa da, ibilbide ja luzia goia zela, baina gure horretik egon zian Telmo eta Kixi bat jaupatxe bestekin, eta gu horretik beste pila bat egon zian, eta horrek jarraiketan daue, gu jarraiketan du moan, eta gure ondoren entorri dian jende gaztiagoa, eta aldi berian ikuspuntu desberdinagoekin eta askotan interesantiagoekin baita, nik guk sentikindu komunitate sortzen duela horrek, ez? Eta hainbat eskertza edo ingeben zean, ekitaldi zen, baina garbi gaun horreitako bat izan bizala, komunitaten parte gaela esatia, Euskal Zinemagileen komunitate hori, eta aldi berian eskatu hor aurrian eusenai, eta boteri hori dukan nahi be, baita ez izteko hori hiltzen. Ze hori loratu da, baina horri eutzin behar xako. Ez ja bakarrik pelikula egitetik eta punto, baizik eta hor atzian aizealako herri bat transmititzen, identitate bat transmititzen, gure arazoak transmititzen, eta hori zain ju beharreko zerbait danez, ikusi gen egokixa zala hortik joatiaz. Hone guztia gainera bide eman du Primeranek omenaldiarekin bat egin, eta zuen film sorta plataforman eskaintzeko, urte eta erdi inguru, daia plataforma digitala martxan jarri zela, zer suposatu du euskarazko eta euskal zinearentzako? Primeran plataforma izatezu. Nik uste bat ez be eskaparate bat, aitzakik ezaukiteko jendiak, esateko, ez dakot gogoik ikusteko, ze zinean pasaguntzaten, ez dakot eskura edo analakoa. Eskura dakutzu, klik batera edo bira edo irura, baina hortxe dau. Eta gero, esan dakoa. Azkenien da, zuk hainbeste esfortzuk irindako lan bat, eskuragarri aukitea, eskuragarri jartia audientzia batei, ez? Eta nik uste dut hori, batez be, zuk itozunean zinea, inbehardazuna da, iritsi, saiatu iristen jentia, ez? Komunikau. Ez bakarrik pelikulia beak esaten duena, baizik eta gero, pelikule hori ikusteko aukera hori edo transmitiu, edo entzat aukera hori jarri hor, ez da? Hola ikusten dut, ez? Plataforman garai honetan, uste dut importantia dela baita Euskal Zinemagintzak holako plataforma tokitea, ez? Urrezko danborra jasota, otsailaren 8an izango duzue, urrengo hitzordu garrantzitsua, Granadan, egun horretan banatuko dituzte Goya sariak, eta horietarako 5 izendapen jaso dituzue, Marko filmarekin, zuzendaritza onenarena, gizonezko aktore protagonistarena, jatorrizko gidoiarena, ile apainketa eta makillajearena, eta efektu bereziena. Zer espero duzue? Hor sentitzen gara fuerte Eduard Fernandezekin. Aktore onenaren izendapen horretan, nik uste dut, aukerak baditula, fuera serie bada, eta gaina uste dut ikararzko lan egin dola gure pelikulan, eta ja hasi da jasari batzuk jasotzen. Hor injartxu sentitzen gara. Makillajia eta ila painketan, eskutik doia batzutan, kasu enten dudabarik aktore honen izendapenakin, ez? Azkenean sortzen zabitzelako personaje bat, bai barrutik, baina bai kanpotik, ez da? Eta hor ere, indartxu sentitzen gara, ez da? Bestiak, zaila da, azkenean aurten pelikula estilo desberdineko sorta elegante bat egon da, ez? Eta hor dakotzu el 47, hor dakotzu La Virgen Roja, La Infiltrada, Segundo Premio, Casañamas, gaina barida askokua, ez da? Orduan, hor, ja guztot ez dakula, ez gauzela bentzet hor kiniela favoritan dudabaik, sorpresa handi bat izango zen hortik zela jetatia. Baina beste bionik izan dutenak, erra izango zen da, aber zela ikartzea dakun etxea. Hori da, ez da, aipatu duzu Eduard Fernandez aktore protagonistaren lana, bere papera ezin hobeto egin duela, ez da, entzun dugu, irakurri duguan eta hemen, nolako izan da berarekin lan egitea?
Ba, izan da, eta beretan esaten dutela zintzotasun danakin, opari bat. Ikaragarrizko talentu egon persona batekin aste eta hilabete desberdinen ziar lan egitea, ikustia baita, bueno, ba, beha irekita hauela entzutea, porque askotan honek, netzat Eduard Fernandez, ez da estatuko aktore honetako bat bakarrik, Europan ere, esango neke hor aurrien dagoenetako bat dela. Eta, ba, bueno, pini bat inponik inotzu olako figura batek, ze beha ez da oso altua, ez da oso ondixea fizikoki, baina dakon izaeriatik, dakon begiradiatik eta, ba, a ber, ez dakitzu plato baten, jende aurrian, zu behari proposamenakin jaso instruzio batzu botaz, ez dakitzu, hasieran bentzen lehenengo aste horretan nola erantzun gotzuen. Eta berileku zigen, ulertu ginala, bai, Jon Davixok eta gobaita beste taldekideak behakin, oso ondo harrapo ben pitimate kontatu nahi esentzia hori, bere ineben, kriston ekarpenak planteau eben, eta hori ez da beti pasaiten. Osea, guk sortia duna aukidu, aktoriekin normalian oso aktore jatorrak eta laneako prest daudenak tokausiaku, eta gaina hori hola izan beharko ala muten dugu, baina ez da beti hola, ez? Osea, hori gaina zoiaz deskubritzen zauzenien rodaiten tensino baten erdixan, jentiak etaraten dugu bere alde askotan txarrena, honena ere bai, baina txarrena ere bai. Eta Eduard Fernandezen kasuan izan zen, ba hori, zaratutena, opari bat, ze egunero, ikuste zeben eskaketzatzen baino urrutia hau jatezala. Eta ez bakarrik rodajian, edizioan ja, handik hilabete eta zutara gela ilun baten ostasun horretan zauzenien, konturatzea zemak nabardura sartzen eben eta sartuta zen, behin tomak joanaz ikusten, errepikatzen, eta hau, keinu hau ineuen hau, beste hau ineuen hau. Eta ez bakarrik hori, pantalla handixian ikusten duzunean, pasakizenean ediziotik pantalla handira, ja, kolorizazioa eta sartu behar duzunean koloria ikutu bestia eta hori, pantalla handixian ikusten duzu. Hor ondikan jarraiketan duzu ikusten, gauza barri batzuk etzebenak ikusten, ez edizioan, ez rodajian. Osea, horrek asko esaten dau, tipu honen talentuari buruz ez. Bada, beste debagoiendar bat ere, beste oinatiar bat, Goya sarietarako izendatua, Asier Pérez Serrano, La Infiltrada filmeko produkzio zuzendaria, izendapen gehien dituen bigarren filma da gainera, El 47-eren atzetik, izan duzu, ikusteko aukerarik? La Infiltrada, bai, ikusi dut, eta bai, nik uste dut Asier Pérezek aukera ditula, aukera desente ditula. Nik uste dut La Infiltrada, hola, botatu duen kinilia, baina irabazlietako bat izango gala. Hau esaten dut, eta muten dut, bueno, zer zaitzaten, azkenean mairu izendapenekin, bai, aukera askoako, baina gertauleke baita, izendapen pila bat auki, eta batekin gehatu, igual batekin bez, gehundiek asuak, ez? Baina nik uste dut La Infiltrada gaurten Goya sorta batzuk ekarriko behaintzako, eta Asi Perezena hortingo, eta gaina behai izan dutzen, ze Madrien ondela egun batzuk ingen olako nominatuen enkontru bat ola, eta beha antxeuen aspaldiko partez ikusi behik, nik, eta bat eta behak izan duen, bai, nizue arrebia zeuketan eben, eta bestia, eta zue txontako ezai, eta beha urte asko Madrien inja, eta orduan ba. Baina, bakitzu, txikitiako zea horreik ez da, eta, bueno, eta esan dutzen, aukera askoak utzu, eta bakitzu, eta, bueno, haber ze paseinan. Ikusiko dugu. Eta izendatuta dauden beste filmeetatik, bada zerbait, bereziki gustatu zaizunik, atentzio eman dizun zerbait? Nik uste dut gehixen nola, osea, izendapen gehixen dagoen favorito sorta horretatik edo, gehixen egoizetan da segundo premio. Hau, Los planetas en pelikula, Isaki Lacuestana. Isaki Lacuesta eta Paul Rodríguez. Bai, ez dakit horre, eta ni ez naiz bereziki musika taldiei buruzko pelikulen salia, baina, eta Los planetas en salia bez naiz. Baina, bai, oso guztu ikusi nuen, eta bai, bakor zerbait zintzotik, egitik, ez, haiek isotena. Gero 47 be aukera asko aukileike, baina, bueno, nik uste dut horrek, eta Almodóvarna guztu isoten ikusi nuen, baina Almodóvarna ez dago, pelikula honen izendapenean.
Eta la Virgen Rojak edo badako beha gauzia. Bai. Bueno, ikustezu, baridade asko hau. Ez dago erresa, Baina esango nuzun hori, La Infiltrada eta segundo premio hortik ibiliko diela. Hortxe aurri ibiliko diela. Ikusiko dugu zer gertatzen den, esan moduan otsailaren 8an. Goya sariak Aitor jasotzea zer den, badakizu zuek, Handia film luzea 10 jasotzera ere iritsi zen, zer suposatzen dute, zer dakarte halako errekonozimenduek? Bueno, lehenik jasote osunean postasun estanda bat, ez? Behar duzula egun batzuk barneaketako pasadana. Gero gure kasuan, beste proiektu batzuk eta ateko aukeria, hori holaxea. Igual, beri lastuzetako, baina, nabariketan duzu, ate batzuk eraikin diala. Eta igual, ziurtatzen duzu ez urrengo ezik eta urrengo biak itea. Ez? Urrengo bi proiektuak. Eta adiez, guk Valentziaga handian irabazitza gero Amargoia, trintxera ja martxan zegoen, da orduan trintxera ingozan beriela, baina horren ondoren, Valentziaga etorri urte batzutara, pandemia tarteko, eta garbi ikusten geben, Disneyko buruak ze garantzia emuten otan, goia horiek jasotia, ez? Eta, bai, horrek laguntzen dago, eta, jartetzu pitimat foko bat gainean, ez? Baina, beste askope bakoi. Orduan, askotan igual, zauz, nolabait edo, zure planteamendua, plataforma baten adibidez, dau borrokan, zu baino goia geixoakon pertsona batekin. Orduan, erlatiboa izaleik ez. Eta lagungarri izango dira ere, suposatzen dut, promozioa eta jaialdiak, ez da esate baterako, Marko filmari buruzko informazioa kontsultatzerakoan, topatu dugu, 20tik gorako jaialdien zerrenda. Ezinbesteko erakuslegioak dira horiek? Bai, guetzat oso garrantzitsua dira. Guk, dakun pelikulak, baukoi beha horrekontua, ez dira pelikula txikinak, baina dira pelikula batzuk dakoina zinemalditean eoteko bokazio bat. Oda, dauz pelikula batzuk, komertzialauak dianak, eta horrek, estenaiken dira, behin makineixia guztixea dakoi, plataformak, telebistak, edo Hollywoodeko estudio ondixak. Eta horrek behin bidiak, baina guk zinemaldixak eta lortzen dugu, aparte, ibilbide bat, eta pedigri bat, komunikazio doanekua, ez? Osea, pinimat, zinemaldi honetan edo bestean egotea, Donosti negotiak, azkenien postasunaz gain promozio bat bermaketa batzu, ezta? Eta orduan, hori paseiten da atzerriko beste festival batzutan, ezta? Han egon eskio eta han erakutzi eskio, guri pasoixako markokin, Venezian egon ginean, Venezia kriston eskaparati da, eta hor urten zian Italiako, Greziako, eta ez dakizan Brasileko promozioa iteko aukeria, festival eta joateko aukeria, eta gero hango salatan estrena iteko, ez? Orduan askotan eskutik doiaz. Oraintxe bertan ere, Amerikako Estatu Batuetan izan zarete, promozio lanetan, eta garrantzitsua da oso hartzaileekin, ikusentzuleekin, eurekin ere zuzeneko hartu emana izatea, ezta? Debagoienean bertan esaterako, Marko filmarekin hori bota duten egunetan, bertan izan zarazu, Arrasaten eta Bergaran, halako topaketetan, zer bilatzen dute eurek ikusentzuleek eta zer zuek? Neiko garbi dau, ikusliek asko eskerketan dagoela zuzendaixea horra joatea. Osea, gaina oin, azkenen gurtetatik ona asko bultzatu den zerbait da, bai produktora aldetik, bai banatzaien aldetik, eta zine aretuen jabiak eta udaletxiak, hola kasua hori baldin bada, lagunketan daude horretara, ez? Azkenian, azkenian hartu eman aberatz bada, ez? Guretzako, ederra da ikustia pitimat zer deitu xagoen atentzinua, zer guztu xagoen, zer kritika egin dagoen, eta guk azkenien punto horrek lotzen goiaz, egin dugun ekitaldi ezberdinetan, ikusten dugu kritika nagusia hau dela, edo personaje honek ez dola funtzionatzen, eta ez bakarrik etorkizune begira, ez zaitzen beste horri begira, baina baita ikusteko pitimat, zuk zeuk be,
bueno, pelikulari daukizun zertan irten dan fuerte, zer ez? Ikusliari begira, nire ikusle modu jartzen izenean, gona izenean entzuten zuzendari bate, dana bestia interesantiak ez, petardo batzu pegau sorti eta petardo batzu, baina zurekin konexio lortu duen pelikula baten zuzendari batekin zuzenean, askotan interesa pizketasatzu jakiteko zatik ino baina hau, o bestia, o arutzakoa ez, eta horrek behar sortzen dugu, nik uste ikusliari, aberaztasun bat ez, debate bat eruotu zoitxera, pentsamendu batzuk, eta nik uste hori azkenien, ez dala bakarrik ikusita punto, ez? Uste baita dala ederra, aldan horrixan mentzet, ordu erditxo baten, batzutan luzatulik egixau, baina holako, hartu eman, sano bat aukitzea, eta nahi dut pentsau, segon garentan de hori okitzozu, zentazin hori okitzozu, ezta? Joan bihar diene joaten dira, logikamente, baina, gehaketan dianak eta, askotan, guztua gehaketan diala, ez? Eta, hori guetzako, patrimonioa da. Markoren ondotik, Maspalomas etorriko da, Euskal Herriaren eta Kanariaru artean ibilizarete grabatzen, bukatu duzue, momentu honetan ebitatzen diarduzue, Jose Ramon Soroiz, aktorea da protagonista, Kepa Errasti, aktorea txabaltarrak ere gorpuzten du, pertsonaietako bat. Zeintzu gehiagok parte hartzen dute eta zer nolako pelikula da? Nagore Aramburu hor dago baita, Kandi Duranga, eta, Paul Berrondo, hainbat aktore, oso onak danak, hemenguak euskeraz da, pelikula, eta Jose Mari Goenagan gidoi bada, kasu honetan Jose Mari Goenaga eta biok zuzendu dugu, eta kontaiken dago historia bat gizon baten 75 urtekoa gehi da, Euskalduna eta Maspalomasen biziana, ondora urte batzutatik. Eta arrazoi konkretu batzuatik, azkenean etorri behar da Donostira residentzia batera. Eta residenzian dauenean, pitinka, ez beak nahi dauelako, baizik eta era inkonstiente batian edo, berrez doia armairuan sartzen. Eta pitina prozesu hori kontatzen dau, prozesu psikologiko eta vital hori, ez? Hau da gauza bat, Jose Marik ez dauen asmatu beraldetik, hori da realidade bat, gertaketan dana, komunidade, hirugarren adineko komunidade gehixan, badau olako resientzian eta arazo hau, konflikto hau, inkluso badau resientzia espazializatu batzuk, Madrien badau bat, hiri desberdinetan, hiri handixeak, ez da, pitimat, espreski horretako dauzenak eginak, ez, pitimat jende hau gustora egoteko, lasai egoteko, ez. Eta hau da, historia bat, ni personalki, eta gu produktoran oso gustua gauzena eskuartien aukitzea, uste dugu, oin editaiten gabiz, da ez dakigu, baina itxura oso hona dako, eta batez be, uste dut, jendieri interesa sortu bat xaugela, ez? Eta hemen, konkretuki, Euskal Herrian, aktore ezagun honek ikusi alko ditugula beste rol batzutan, ez? Eta noizko uste duzu, ikusi alko dugula? Asmoa da udara alderako bukaketia, dana, prozesua, eta gero ja gure zea izaten da, erakusten goiaz festival desberdinei, eta onartzen dagoenak, igual espadago aukeria festival baten egoteko, erabakiko da, noiz estrenatu eta hori, baina nahiko goike 2008an estrenatzia ez dakit oraindik noiz. 2001an hasi zuen Moriarty produkzioak ekoiztetxeak bere bidea, 5 lagun zarete, Asier Atxa, Xabier Berzosa, Jon Garaño, Jose Mari Goenaga eta zuzeu. Talde lana bada, zuen zigilua, zer nabarmenduko zenuke egindako bidetik eta izandako bilakaeratik? Nabarmentzia, zerbait. Guria oso gauza pitinka erekiteko izan da. Hasi ginenetik elkartzen kafetixa baten Donostin berbaiten labur ideia ezberdinei buruz, laburrak hasi ginen iten, eta gero ja espiritu kolektibo hau edo pitima betu nik gidoia hau idatziot, nik zuzenduko dut hau, baina zu ingoztazu ekoizpenien lan, eta zuk ingozuz nahi laguntzaile, eta gogoiaz rotaiten, urrengo zure historia baten, zu zuzenduko zu, eta ni lagunduko zut produkzioan, eta rotazio hori gaur egun arte mantendu da, ez? Eta hori izango nintzen alde batetik,
eta humiltasunak izaten dute, baina aldi berien egisa da ez dela emuten gure munduan, gure hemen bai, kooperatibismoan zean, ez da, kunan gauzelako, baina ez zinema gintzan, ez da? Eta, bueno, pilinka laburretatik pasau ginen, gero hainbat lan izan ziren bankarguzkoak eta hola, asko ikasi gebenak, animaziozko pelikulak, dokumentalak, eta dokumentalak Lucio beha oso ondo joan zan, Elmeto Arrieta ikararazko bostazun izan zan, eta 2010an erabaki izan apostu bat ikia euskerazko zinema gintzaren alde. Guk Moriartikoak esaten dut, ez? Osea, bueno, zein behar dugu, no? Afan jarraitu behar dugu iten hau, edo beste hau ingo, eta hor bai izan gehiago guazen, saiaketa ez du inoiz zea bat, film luze bat fikziozkoa. Guazen ikia, eta hori egisa da, hor erakunde desberdinetatik eta laguntza desberdinak onziala, giro bat sortzen hasita hauen, haupatxe bestetik, etenaldi handi bat egon zan da haupatxe bestetik ja pelikula ona, arrakastatxua izan zanez, baita pinimat jendia hasi izan sinisten ina alzala euskarazko film luziak, eta ona, kalitatezkoak, eta horretor zen 80 egunean. Eta 80 egunean ekbe, aukien bere bilbidea, zinemalde pila bat egon zan, jende askontzako Moriartiko pelikulak utxunena da, holaxe gaur egun asko esatuzkoe. 80 eguneatik etor zen Loreak izan zen ikaragarrizko, ez dakit, guretza bentzet, argita garbi mugarri bat, ezta? Osea, horrek bai jarri euskula foko bat gainean, handia, esan dugu ja itzen dugu goiena, Trintxera, eta, Marko, eta, osea, ez. Baina nik esango entzun bat ez be, guria, eta hori saiatu ginen baita jarten, mai gainean inge benian Eurozko Danborran itzaldixa, guria ala gauza bat sortzen dana kolektibotik, eta horrek funtzionatien badau da laguna gaelako, asko azarraketan gaelako, gauza mingarriak esaten gaelako elkarri, baina baita ulerketan gara, eta barkaketan gara, eta konturaketan gara, hola gauzako gotu ditula, gu bakarri baino, ez? Eta ez dakit, beti egin dugu hola, orduan ez dakit egiten bestera batea, besta, ez? Orduan, hori da unik ustot Moriarty bat ez be. Ez da erraza izaten Aitor, zu platuan izatea duela urtebete, ez elkarrizketatu zintugun azkenekoz online izan zen, kasu hartan bertaratzeko zailtasunak tarteko Balentziaga telesaiari buruz, lanak bata bestiaren atzetik josten diarduzu erritmo bizian, ari zarete, zein izango da urrengo proiektua baduzue, besterik buruan eskuartean? Bada hor zea bat, proiektu bat, baina zinotin berba, momentuntan. Eta gero, badau batuen garaketan gabitzena, eta gero beste batzuk, hor txerozenak atzian, bere momentuan zain. Baina hori da, bat urteteko auki behar dituzula auspagoz bat horatzean beti badespada, ez da? Eta gero horrik batzuk beha jauzitzen dira, osea, bagabitz horretan. Eta deskantxurako gogoa ere bai, ez da, aipatzen zenuen? Nire kasuan, Maspalomas amaitzen dugunean, baina edo hartu tarte bat, lasaioteko, etxeako, bai, azkenian, Balentziagatik, nire itoka utxat, Balentziagatik, Maspalomasean jo, 3 urtete erdi, rodaiten gehatuin baik asko guztia izatela, zeni rodaiten, posik bizinaiz, baina, nekagarrixa bada, eta etxian behon biza, eta zure buruakin behon biza pilima bakian. Aitor Arregi, zorionak egindako guztiarengatik, zorte hon, aurrerantzean, eta batez ere bate joka ditugune Goya sari horietan, eta nahi duzunera arte. Bale, eskerrik asko zuei.